zapaketa, izan de dira guretza, indar askatzailea, izan de dira guretza, indar askatzailea. Aurrera egin zona, etxaiak uskatu arte, jo dezagun aurrera. Etxaiak uskatu arte, jo dezagun aurrera. Ez dezagun gure herria, klase diferentzia. Egin dezagun biharko, Euskadi sozialista bat. Egin dezagun biharko, Euskadi sozialista bat. Ez daukagu parte hartzerik iruditzen zaigulako, gaur honea iritsi garela, trampaz beteriko, prozesu baten ondorioz. En duela 150 urte gure aiton amonek eraikitako kutxa, gaur barruan momentu honetan kutxaren barruan dauden PNV, PSE, PP, Komisiones eta Pixkanakak lapurtu egin digute. Eta lapurtu diote Gipuzkoar lurraldeari eta Gipuzkoako etorkizunari. Lapurtu diote privatizatuz eta kanpoko espekulatzaileen esku lagaz. Gaurko egunean, Euskal Herria Bilduko kontseilariok proposamena ekarri digu, eraman dugu bertara, hirugarren aldiz, Gipuzkoako foru aldundiak aurkeztutako proposamena, kutxaren izaera publiko eta soziala mantentzeko helburuarekin. Eztabaida sikiera ez digute bideratzen utzi. Eta hitza hartu dugunean gure azalpenak eman alizateko, elektrizitate indarra ere kendu egin digute. Ez dute eztabaida laga, ez dute gure hitza entzunarazi nahi izan, baina gorkoan berriro ere esaten dugu PNV, PSEek, PP, Komisionesek eta Pixkanakak lapurtutako kutxa Gipuzkoar lurraldeari eta herritargoari ez dala onargarria eta markedetan burututako lapurretarik handiena dela. Eta horren aurrean argi dugula Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonok etorkizuna Gipuzkoarena dela. Eta etorkizunerako ezinbesteko finantzen ditate propio, sozial eta publiko bat garatzen hasi beharko dugula gaurko egunetik aurrea. Eta neurri horretan, lapurretaren ondoren garatuko dituztenen gainean, egon beharko dugula guztiokadi zer egiten duten ikusi ahal izateko.